2019 sortutako egoera dela eta hiru etapa independiente izango dira aurtengoan ere. Baina oinarrizko helburuak bere horretan jarraitzen dutelarik. Pedalkadaz pedalkada gure aldarria zabaltzea, eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako herrietatik igaroko den martxa hau egitea. Gaur hasiera ematen diogu laugarren itzuli honi gure herrian, Garezen. Eguna Oionen Araban amaitzeko. Garezko alkate gisa, ongietorria eta lehen etapa ona opa dizuet. Ea beroa errespetatzen dizuen ere. Hemendik nire babesa adierazi nahi diot bizikleta itzuli honi eta izan bidea dinamikari noski. Ibilian, etxerako bidean lelopean abiatuko den bizikleta itzuli honek preso eta iheslarien etxeratze bidean bultzada izan asmo du, eta guk ere Garezetik bide horri gure aletxoa jarri nahi izan diogu gaur. Elkarbizitzarako bidean ezinbestekoa da presoak ere etxerako bidean jartzea. Horretarako Euskal Herriratzea eta graduen progresioa ezinbestekoak dira. Eta horixe da datozen 3 egunetan guztion artean zabalduko dugun mezua. Garezko herriak testigua hartu eta kin dizaiogun ibilbideari. Mila esker. Bide, dispertsio bide, ez aldun posible, denak izaterik herrikide. Bide, zapalduen bide, ez aldu posible, zutik ibiltzea ire. Erantzun ezan bide, ez zuten posible. Erantzun ezak bide, izan gaitezen libre. Bidez bide, libre. Pauso bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide, denak eskubide denen jabe, bide baten zailena da astea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko batere astirik gabe, hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre. Berandu baino lehen, denak etxerako bidean jartzea. Horregatik, lehen etapa hau amaituta, biharko etaparako prest gaude. Pedalei emanaz, bidean aurrera egin eta etxeratzea egi bilakatzeko. Gogoratu bihar beraz, sopelan batuko garela mundakara bidean egiteko, oiandarrak mundakakoei pasatzen dizuegu nolabait testigua beraz. Animo guztioi, aurrera goaz, lortuko dugu Euskal preso, iheslari eta deportatuak etxera.